Kaixo Joseba, Igor Gorriti naiz, Usurbilen gaude eta ongi etorri Arzabal baserri jatetxera. Arzabal 19. baserri bada, 2008 inguruan udalak erosizun, eta uduzkotikan gaude kokatuta Arzabal jatetxia eta taberna. Gure eskaintza zabaletako bada eguneko menua, eta gero asteburuko menua saltzen da oso ondo, eta, bueno, hogeitatekoak, hamburguesak, entxaladak eta olako gozak. Bai eguneko menuan da bai asteburutan ibiltzea bai garaiko osagai askokin lantzen, ez? Eta bai saiatzen gala hemen inguruko baserritarekin eta ekoizlekin lantzen, aldan moduan. Arzabalen baita ere egiten dituguna erakusketa ezberdinak, bai herriko artista eta inguruko artista ezberdinen erakusketak. Bueno, kasu honetan dako Madafaka izeneko erakusketa berri bat, egiten ditugu, estanpazioak eta kamisetetan eta olako gozak. Ia 100 erakusketa inguru jarri ditugu 9 urteen zehar. Bueno, jatetxe bat hitzitia baino, bi izango da sukalde nitia, ez? Gozen? Gaur egingo duena da, risotto bat, ontxo eta gari zaintzurikin. Ibiliko ditugun osagaiak dira idiazabal gazta, gurina, berakatza, azenaioa, tipula, porrua, gari zaintzuriak, ontxuak, arrautzak, gatza, olibolioa eta arroza. Risotto batiteko garrantzitsuena da salda batitia, bai? Hortako ibiliko ditugun osagaiak dira tipula, porrua, azenaioa eta berakatza, utziko ditugu ondo gorritzen zutan, eta ondo gorritu adunien botako dio ura, eta utzi egosten 20 minutuz. Iragazi, eta hemen lortuko dugu salda hau. Lehen da behiz hartuko ditugu gari zaintzuriak, puskatzen den hartu, botatzeko, eta dena kolaxe garbitu, bai? Behin garbita, hasiko da ja mozutzen, bai? Zentimetro bat inguruko zatitan. Eta hain ingo duena, ontxoa garbitu, bai? Ontxoa garbitzeko, horren egin behar dena da, lurra ondo kendu, laban batekin, handienak kentzeko, eta handienak kendu da duen, trapu guzti bat hartu, eta ondo, banaka pasa lurra kentzeko. Bale, eta hain hartuko du ontxoa, eta moztuko du xabletan. Lehenengo erditikan, eta orain, xerra txikitan. Eta hain ingo duen ditugu, gari zainzuriak konfitatu. Hortako berduna da, olibolioa eta gari zainzuriak zu txikin ingo ditugu 21 minutu ingurun. Gari zainzuriak konfitatzen bitartean, orain ingo ditugu ontxuak. Ontxuak bai inberdiala zu bizi-bizian. Eta 2 minutu nerregosi eta kitxo. Ontxuak ina daude. Orduan ja hasiko da risottoa prestatzen. Botako jo olibolio pixkat, eta orain arroza gehituko jo. Arroza garrantzitsua da, sofrei izaten da, bai? Erregosi pixkan bat, bai? Guk risottontzako erabiltzen da argole arroza. Karakteristika da fekula gehiago askatzen dula. Orduan arroza lortuko genuke kremotxoa izatea. Orain botako jo, lehen lortu dugun salda bai, barazki salda. Jungo da salda botatzen, arrozak eskatzen du naina. Joseba, gaina nik aialan ikasi nun eta ikasi nun momentuetan nire naia antzeuden zigor agina no. Ikasi gutxi tegin, paganda gehiago. Eta bueno, Arzabala itxi horretikan, pasaiot 10 jatetxe inguru, bai Gipuzkoa mailan, gero Nafarroan eta baita Bartzelonan baita ere. Eta bantxeia 2 minutu falta dian momentu honetan, motago izkio ontxuak, ontxo bedia Arrozpide Sarasola familian ontxoa dira, Usurbilen dago kokatua, eta gari zainzuriak. Oen utzi beste 3-4 minutuz ondo nasotzeko zapore guztiak, beti mobitzen, kremotxoa lortzeko. Bale, oantxe 2 minutu falta dira amaitzeko, odun botako jo gurina. Goenaga esnekien gurina. Gatza esporatuko da azkenengo aldiz, eta oen enpletatzeko momentu ditxi da, bai? Odun ningo du hartuko da bagoza eta botako du platera, eta azkenengo osagaiek gehituko dituguna izango da arrautza, eta azkenengo idiazabal gazta. Bueno, Joseba, olako platera bati ez nioke izan, Usurbilgo Arzabal baserrian olako plater pila ditu prestatuta. Ondo izan, egun arte, agur!